Bai, bueno, hor Jose Marik eta dio gaipatzen duguna da ebaluazioa modu integral edo oso batean ikusi beharko genukela. Beraz, pertsona eta aurra diren bezalaxe, ez? Osoak, konplexuak eta modu horretara edo aitortza hori edo ikuspegi horretatik landu beharko litzatekela ebaluazioa. Ikastaldea, hezkuntza komunitatea, pertsonak dauden momentu oro eta gune oro konplexua den heinean. Ikerketarako tresna badela esaten dugu, ekintza bidezko ikerketa horretarako tresna oso potentea dela iduritzen zaigu, eta aldi berean hezkuntzari buruz daukagun filosofiarekin bat egin beharko lukena. Hain zuzen ere, ebaluazioak askotan baldintzatu izan dituelako irakaste prozesu horiek, bai? Beraz, hasiera-hasieratik ze hezkuntza eredurekin bat egiten dugun, holakoa beharko luke, horrekin koherentea beharko luke ebaluazioa. Eta hori ez dugu maiz ikusi, horrela izan denikan. Beraz, esaten nuen abiapuntua pertsona, aurra hori erdigunean jarri, eta hortik abiatutako ebaluazio bat beharko genuke. Oso polita da, ez dugu aipatu, baina Tonucciren sakeleen metafora hori, ez? Tonuccik esaten du, aurren sakelei begiratuta, hortik ikusi genezakela nolakoa den aur bat, ez? Edo ume bat, nerabe bat, bati bat, aur bat, aurrek badutelakoz joera hori, ez? Sakeletan altxorrak edo sartzeko, txupatxus makil bat, kanika bat, txapa bat, dena delako. Aurrei sakelak ustu begiratu bertan zer daramaten, eta hortik abiatuta ume hori ezagutuko genuela bere interesak, bere gogoak, bere nahiak nondik ibiltzen den, zerekin disfrutatzen duen, zerri garrantzia ematen dion. Bai? Beraz, ebaluazioa, hor aipatzen dugun bezala, ez kaletik gelara eta gelatik kalerako norabidean, ez? Elkarrizketa horretan kokatu beharko genuke. Hain zuzen ere, guk esaten dugu, gurasoen irrifarrean, langileen implikazioan, umeen postasunean ere badagoela ebaluatzean nolako eskola eredu egiten ari garen, bai? Eta aldiz, guk gonbidatzen dugu behin eta berriz ikuspegi soziokritiko edo kultural horren jarietara, ez dela gelaren atea, leihoak, hormak bota zabaltzera, eta ingurune hurbili horretan edo ez, gure jendartean gertatzen ari denare gelaratzen. Beraz hor kokatuko genuke, bai? Elkarrizketa horren erdigunean edo izan ziteken. Bueno, gaur egun, administrazioen ikuspegi kuantitatibo neoliberal hori, ez? Azkenen kapitalismo neoliberalaren interesei erantzuten dion ebaluazio eredu bat da hezkuntza administrazioek barneratu dutena, eta nolabait ere inposatu dutena, bai? Hori da gaur egun erabiltzen den eredua edo tresna. Beraz, ebaluatzen da, umeen, aurren, nerabeen, ikasleen, ez? Gaitasunak, baina ikuspegi kuantitatibo baten arabera, beraz, zientziaren edo paradigma positibistetan oinarrituta, bai? Guretzat, biztan da, akats bat da, batetik horrek ez dituelakoz baloreak, jendartea, bertako egoera, sozioekonomikoa, kulturala, hizkuntza eta bar kontuan hartzen inondik ere, froga estandarizatu batzu dira, homologatu nahi dutenak, hezkuntza sistema munduko dozein tokitan intereseaz batzuen arabera neurtzen da ze gaitasun diren garrantzitsu zeintzuk ez, bai? Batetik hori eta bestetik umea baino edo aurra baino edo ikaslea baino ez da ebaluatzen, bai? Eta hori guretzat ez da posible. Horrek ez duelako zekartzen hain zuzen ere ikuspegi horrek esaten nuen balioak ez ditu barne biltzen, edo, bueno, errealitatea, testuingurua, eta barez, ez du kontuan hartzen, eta bestetik ez da eraldaketarako tresna gizara ez du inolako zentzurik, bai? Guk hain zuzen ere nahi duguna baldin bada hezkuntza sistema hobetu, bai, hezkuntza sistema bere osotasunean hobetu, inondik ere tresna horrek gaur egun administrazioek inposatzen duten tresna horrek ez digu horretarako paradarik ematen. Ez da ebaluatzen ze inbertsio egin den, ze lan baldintzak dituzten bertako langileek, ze baliabide dituzten, jendarteak ze implikazio duen hezkuntzarekiko eta beste gauza pila bat ez dira. Administrazio bera ere nola ari denez lan horretan ikuskaritzetatik hasi eta bueno, eta bar ez, hori dena ez da ebaluatzen.
Beraz, horrek neketan ekarriko du prozesu horren edo hezkuntza sistema beraren eraldaketarik. Eta gure bukarako helburua bistan da guretzat hezkuntza emantzipaziorako da askatasunerako tresna bada, bai herri bezala, bai pertsonal mailan, bai? Bai, bistan da, badago. Nondik abiatu beharko litzateke? Gure ustez gardentasunetik, hasteko eta elkarrekiko konfiantzatik. Gaur egun asko hitz egiten da konfiantzaren pedagogiaz eta gisako ez, eta bueno, gisako beste parametro batzuetan hitz egiten dugu gaur egun hezkuntzan, elkarrekiko konfiantzatik. Eta elkarrekiko konfiantza horretan badira tresnak, direla autoebaluazioa, koebaluazioa, heteroebaluazioa, autokritikak egitea, talde hausnarketak eta eztabaidak eta horrelakoak bistan da horretarako konfiantza oinarrian behar du eta komunikazio ez bortitz bat, bai? Non ulertzen den ondokoak esango dizuna edo planteatuko dizuna hobekuntzarako planteamendu bat dela, modu eraikitzaile batean egindakoa dela, bai? Beraz, hori planteatzen dugu eta aldi berean eskolatik haratago, lehen aipatu dut administrazioa eta hezkuntza sistema formal horrekin zerikusia dauzkaten prozesu guzti horiek ebaluatu beharko genituzke, baina horrekin batera azkeneko helburu bezala izan behar dugu herri hezitzaile bat eraikitzea, bai? Euskal herri hezitzaile bat non hezkuntzarekiko inplikazioa baduten tokiko administrazioetik hasita, komunikabideak, jendarteak orokorrean, aisialdi taldeak, guraso elkarteek, jantokietako langileek, eta beste edozein kultura, aisialdi, ez dakit, beste edozein talde, zergaitik ez alderdi politiko, sindikatuek eta bar ere bai. Hortik, sortuko dugu egiazki herri hezitzaile bat, non ulertzen dugun, hirigintzatik ere bai, hori oso ekarpen polita daude horren inguruan, non sortuko dugun herri bat begiratzen diona bere gazteen, bere haurren, bere umeen garapenari eta ulertzen baituen egiten dugun gauza oro ariketa hezitzaile bat izan daitekela, bai?